Kaixo, gu Elgoibar ikastolako DBH lauko ikasleak gara, eta gure proiektua aurkeztu nahi dizuegu. Ikasturte honetako teknologia ikasgainean erronka hau aurkeztu zaigu. Modu autonomoa mugitzeko gai den aparatu edo objektu bat diseinatzea eta eraikitzea. Gure helburu nagusia zirkuito elektriko eta elementu mekaniko batzuen bitartez modu egokian funtzionatuko duen noria maketa bat sortzea izan da. Hemen ikusi dezakezuen bezala, uhal bidezko transmisioaren bitartez, mugimendu zirkularra lortzen da noria buelta eman dezan. Erabilitugun materialak izan dira egurra, kartoia, edalontzia, goma, klipak, makila, pajita eta goma eba. Hortaz gain, zirkuito elektrikoa egiteko bateria, motorra, kabliak eta etengailuak erabili ditugu. Gainera lan honen fabrikaziorako erramientak erabili ditugu, eta izan dira pintzelak, permanentea, kuraizak, kuterra, zirkona pistola, konpasa, erregela eta pintura. Lehengo diseinua egin genuen material guztiak bildu eta beharrezko piezak moztu genitu. Ondoren muntailarekin jardun genuen elementu bakoitza bere lekuan jarriz eta pegatuz. Proiektu honen bidez ikusi ahal izan dugu nola konbinatzen diren elektrizitatea eta mekanika aplikatua.